errepresioa salatu eta administrazioako mugimendu aldarrikatu. Eguerdion eta mila esker guztioi etortzeagatik. Orain dela 30 urte uko egin zitzaion gatazka politikoa konpontzeari. Konstituzioa inposatu ziguten eta urte guzti hauetan bi estatuek dituzten tresna errepresio guztiak erabili dituzte Euskal Herriaren askatasuna eta eraikuntzaren aldeko lana anikilatzeko. Urte guzti hauetan Euskal Herriak hainbat bortizkeri jasan behar izan ditu, bai estatu espainolaren, bai estatu frantsesaren eskutik. 10 erakunde politiko ilegalizatuak izan dira, 4 komunikabide itxiak, 4.000 preso politiko baino gehiago egon dira, 35.000 pertsonatik gora atxilotuak, 321 Euskal Herritar eraila, 100 eta 100 lagun torturatu. Besoek indar polizialarekin herri honek duen askatasun egarriarekin bukatuko duela uste du, eta hor kokatzen dira azken hilabeteetan jasan duguna. Aipatutako errepresio guzti horren ondorioa da Euskal Herriko bazter guztietan hedatuta dagoen milaka eta milaka pertsona osatzen dugun errepresaliatuen kolektiboa. Hori da amnistiaren aldeko mugimendua. Hori da Espainiako Audientzia Nazionaleko epaiketan isildu, zigortu eta espetxeratu nahi dutela. 27 euskaldun daude eseri da Audientzia Nazionalean, eta inputatuei ezarri nahi dieten eskaera fiskala 10 urte bitartekoa da. Inputatuen artean, Jagoba Terrones Berangostarra eta Mitxetxen Asketa Duertarra aurkitzen dira. Baina argi dugu, naiz Jagoba Mitxen eta gainontzeko 25 inputatua zigortuko dituzten, ez gaituztela isilduko. Preso politiko bakar bat dagoen bitartean, amnistiaren aldeko mugimendua bertan egongo baita, elkartasuna, babesa eta Euskal Herriak pairatzen duen edozein errepresio bide zein metodo oro salatzeko. Estatu espainolaren eta frantsesaren politika zapaltzaileak atal berezia du espetxean. Estrategia errepresio orokorraren baitan, espetxean ere garatuz doa salbuespeneko neurrien aplikazioa. Sakabanaketa eta urrunketa oinarri, isolatze politiko eta sozial planifikatua aurrera daramate. Espetxean den prebentiboa, salbuespeneko neurria izan ordez, mugarik gabe darabildu. Modu are eta larriagoan presoa gaixorik den kasuetan. Euskal preso politikoen kolektiboak espetxe egoera beti ukatu du. Are, espetxe politikaren neurri eta klasifikazio oro, Euskal preso politikoei tratamendu berezi emanez, erabilpen politiko hutserako bazka diren neurria. Egun, 13 euskal preso politiko aurkitzen dira gaixotasun larri eta sendaezinekin. Egoera honetan, Mikel Ibañez euskal preso politiko aurkitzen da. Osasun egoera larria egon. Era berean, Algortako Angel Figueroaren gaixotasunak okerrera egin du azken aldia. Eta egun, gurpil zora batean sartuta dago. Espetxera eraman, baldintza okerrak izanik berriro, krisialdiak izan, egun batzutarako ospitalera atera eta berriro espetxera. Horrela daramazten urtea etengabe. Egun Berangok 8 euskal preso politiko ditu. Euskal Herriaren alde borrokatzeagatik atxilotuak, torturatuak eta espetxeratuak izan direna. Eta egun ugandik milaka eta milaka kilometrotara aurkitzen direna. Patxi Marquez, Irantzu Gaiastegi, Lesuri Gaiastegi, Orkaz Gaiastegi, Marte Etxegaray, Ibai Abiñaga, Borja Gutierrez eta Saioa Sanz. Euskal Herriak askatasuna behar du negotean eta ozenki askera esanez, Bizkaiak amairua egunetan Berangoko udarien enparantzatik abiatuko den manifestazioak parte hartzeko deia luzatzen dizuegu eta denon kaleratzea ezinbestekoa dela aldarrikatzen dugu. Euskal Herriak askatasuna behar du, preso eta lehislariek elkartasuna behar dute eta gure oihu, aldarri eta salaketek presente egon behar dute. Askatasunaren aldeko borrokak eta elkartasunak ekarriko du estatu zapaltzaileen ezintasuna eta errepresio tresna guztien handutasuna. Bukatzeko, guk gure partetik
ozenki esan nahi dizuegu, gogor eta tinko jarraituko dugula lanean, gure eskubideen zanpaketa onartzen ez dugulako, eta gure ametsak